gaur bertan elkartu gara, astelenean gertatutako lan istripua dela eta zeinetan Laudioko gizon bat, kamioilaria, hil zen istripu batean. Eta bueno, beti bezala prekarietatea salatzea helburu, hemen hirurogei bat lagun bildu gara. Azken finean salatzen deguna da, beste behin hemen egotea tokatzen zaigula, enpresario eta enpresariek eta baita Eusko Jaurlaritzak ere, mozkin ekonomiko beste ezerren aurretik jartzen dituzela eta langileen lan baldintzak ez dituzela ez bermatzen, ez da minimo horiek ere aplikatzen, ez? Eta horren ondorio zuzena izaten dira, gaur salatzen egian, ikartarantze honetan salatzen egian lan istripua. Politika eraginkorrak exigitzen dizkiogu Eusko Jaurlaritzari eta ea behingoz lako ikartaratzea eiteari utzi beharra daukagun, ez? Azken finean, eta askotan gertatzen zaigu, gidariak istripuak izaten dituztenean, ez dituzte lan istripu bezala zenbatzen, baina guretzako, bueno, azken finean argi daukagu lan istripuak direla, prisak direla eta kargak egiten dituzten enpresen prisak ere bai, eta hori prekarietatea da, eta hori gidariak baldintzatzen ditu eta prisa horiek onak ez dira. Aurretik duela gutxi Orozkon lan istripu bat, aste honetan bertan Nafarroako beste gidari bat istripu bat izan du ere eta hori salatu nahi dugu. Azken finean salatu nahi duguna da ez dela kasualitatea, ez? Lan istripuak beste behin gidarin sektore hortan izatea, aurten gaina espresuki 2018 izaten nahi da bastante latza sektore honetan, zatikan gidari desintezen du dira, eta azkenen behak sokometatzen zuna, ez? Azketela lanaldi infinito batzuk, kondizio oso txarretan, eta soldata aztia itzei da, ez da? Baina, hoxe, prekarizazioaren erain zuzena dela, ez? Ez dira kasualidad izaten istripuak.